Guk galuze da katamaran bat, oin urte bikue, 2008 nintzena, da guk itzen dune da, salide tipo bi itzen duzenak, regularak esaten direnak. Bat esaten da Oeste Komandarantz, da joaten gara, San Juan de Gaztelugatxera. Da beste esaten dara Leste Komandarantz Gorazka, guk esaten zagune, da joaten gara, Elantxobeko porto arte. Da hori esaten da, Irle Izaro Atxeko mandatik, lur muturra goino ikusi, da gero Elantxobera sartu, bera portu ikusteko, da gero kostaldetik etorri. Da horrek esaten dire, ordubeteko bidaiak. Gero bebai, itzen du beste bidai batzu, esaten txagune, alakarta. Horrek esaten dire, taldikaz. Taldiek itzen dire, ze bapor bidekuz, orduen etorten dire, da segun zemat diren, itzen dire, bapor bat hartun, da bestera. Orduen ikusitze zema denporako ordu bete, ordu bi, ordu eure gudabena, itzen dena salide euren guztura. Guki hori itzen duen salide dire, zetazoak ikusten, esaten dire, salide bi itzen duzenak. Bat esaten da 12.000-etara, da deko lau orduko salidek esaten dire, da besti dire 20.000-etara. Da horrek esaten dire 6 orduko. Honek lau orduko esaten direnak ikusten direnak dire zizurdeek eta ikusten dire niku bider, da kalderoi epe bai. Eta gero 6 orduko horrek kanpora urteten gara, ze horrek ikusten dire baliek, atxalotek eta zifio da ikusten dire. Gaurko bidaia gu ez gaur Elantxobeko portorantz. Da urteten du, da itzen dune da, Izaro Irlien, Atxeko mandatik joaten gara, da gero ikusten du, ogoino lur muturra. Ze total politxa da jentek asko ez dago ezetuten, da urre pasaten gara. Sartzen gara Elantxobeko portora, ze Elantxobe da total herri politxe, da itzen du portora barroez hartu, da ikusi. Da gero etorten gara ja kostaldetik. Kostaldetik ikusten da Lagako hondartza, da ikusten da Urdabeko sarrera guztize, Laide, Mundeka, eta gero etorten gara barrue. Da beran durazio esaten da ordu beteko. Hone bidaiek etorten dire, aldie etorten dire imiek, zietetan, etorten dire hilikaz, da aparte ize jubilau epe etorten dire, ze guaz aparte taldik etorten dire bai, diskapazitauek, ze bapora oso perpagate dau danatako, da orduan horren da ez dago, da jente dana, behin por hora danak urteten dabe pozik.